Ongietorri, txerrindularia web saiora, azte santo pasate, Euskal Herriko itzulia pasata, bada garaia gure saioa berri horren martzan jartzeko, eta indarrekin itzuliko gara, ze benetan urrengo aste ikaragarriak dadoz. Euskal Herriko txerrindularitzan, batetik, badakizu aste honetan, Gipuzko Klasikoa izango dugula junior mailako UCI, junior mailako lasterketa, baitare bidazo itzulia, Nafarroko itzulien, itzulera, baitare Euskal Herriko emakumezkoen itzulia eta guzi mailako emakume egutegi ikaragarria eta uda dator, uda berrian gaude, beraz zorioneko egoteko momentua da eta horregatik gu ere, berri ere gure pila kargatuta martx bueltan gaude. Gaurko bideoan, ba, esan dizu egun bezala, asteburu honetan Gipuzkoa Klasikoa ospatuko da, UCI junior mailako lasterketa, bi lasterketa bakarrik daude Euskal Herrian maila honetakoak, bai, bat emakumeentzat egiten da abustu garan, Bizkaiko Loreak itzulia, eta asteburunetan Gipuzkoa Klasikoa ospatuko da, eta horrei buruz hitz egingo dugu gaurko bideoa, baina lehenago, akizue, guazen errepasatzera, aste santu honetan, hiru egunetan, ostegun santuan, larun batean, eta igandean izan ditugun lasterketei buruz, Durangon izan ginean ostegunean, gero Belen izeta zangotzen, eta igandean bai Durangan bai Agurainen izan ginean. Bazen hori errepasatzera eta jarraian eguneko bideo izango duzue. Eta errepasoa eginda, guazen gaurko gaiarekin, gaur elkarrizketa bat dugu, eta ez txerrindulari bati, txerrindulari hori bati, bai, baina teknikari bati, esan dizuegu, junior mailari buruz hitz egingo dugu, baina batez ere UCI junior mailari, Euskal Herrian bi proba bakarri ditugu, eta asteburu honetan gizonezkoen proba ospatuko da Gipuzkoa Klasikoarekin, bi eguneko lasterketa, UCI mailakoentzat, eta txerritik etorritako hainbat talde izango ditugu. Eta horri buruz, eta kategoria hau hain ez ezaguna dena guretzat ezagutzeko ba, Gorka Agirre dugu Gipuzkoako Txerrindularitza Federazioaren hautatzailea junior mailan eta batez ere Gipuzkoa Klasikoaren antolatzaile eta buruetako bat. Berarekin hitzein nahi izan dugu batez ere ezagutzeko nolako dan kategoria hau. Ze bakoitzak ezagutzen dugu ditu bere inguruko juniorrak eta Euskal Herriko junior honenak eta talde honenak ezagutzen ditugu, baina atzerritik nahiz eta munduko honenak izan datozenean bazaila da jakitea zein dira nonak edo zein ez eta nola ekarri ona ze talde edo beste, egia da batzuk filialak direla, baina beste batzuk ez. Eta horretarako ba, bueno, ezagutza handia behar da junior mailan eta nola Gipuzkoako selekzioak urteak dara mazki ba, atzerrian UCI mailako lasteretan lehiatzen ba, bere hautatzailea ekartzea erabaki dugu. Eta ekartzea baino gaurkoan area joango gea Gipuzkoako Txerrindularitza Federazioaren egoitzara Donostiara eta berarekin hitz egingo dugu Gorkarekin eta azalduko dugu zertan datza aurtengo Gipuzkoako Klasikoa eta batez ere nolakoa dan UCI junior kategoria dago. Así que guazen zuzenean Donostiara eta guazen ezagutzera Gorkaren ikuspuntua aurtengo klasikoari buruz. Bueno, Gorka, jakin nahi dugu, Gipuzkoa Klasikoa UCI mailan Euskal Herrian bakarrik bi lasterketa daude, UCI mailakoa juniorrentzat, bat neskena, bestea mutiena. Lehenengo mutiena izango da, zuena, Gipuzkoa Klasikoa, ja du urte gutxi batutako proiektua UCI mailan egotea, eta orain bi egunetara pasa. Nolakoa da kategoria osea ezitasun dauzke? A ber,
lasterketa azken finean bere horretan mantentzea da, ez? Orain arte egin ditugun lasterketan berdin jarraituz da organizadore bat, herriko taldea eta herriko taldeak antolatzen du gurekin batera lasterketa. Kasu honetan bi herri die eta hortan ahonditu da lana, ez? Lantzama, ba, batekin koordinatu, besteekin koordinatu. Baina bueno, guretzat federazio bezala lana ba da koordinazio hori lana, ze gero kruzetako jendea herriak asko laguntzen dugu eta herriak herririk gabe guk ezingo genuen lasterketa horra atea. Orduan aurtengo kasuan ba Deba eta Egiari ba eskerrak eman behar ba egin duten esfortzuagatik lasterketa bat aurrera ateratzeko. Herrien garrantzia, baina indarrek txerrunduaren garrantzia, honetan Euskal Herrian urtean behin bakarrik ikusten dugun tropela osatuko dalako asteburu honetan Gipuzkoan UFI Junior atzerretik etorritako hainbat talderekin, baita Euskal Herriko txerrendulari askorekin, Gipuzkoar guztiak baita ere. Nolakoa da tropelau? Erdia eta erdia esango nuke. Erdia daukagu astebururo elkartzen gean tropela izango dela, berezitasun batekin, azkeneako pelotoian taldeak selekzioak izango die, bai Nafarroa, Bizkaia eta Arabako selekzioa, iparralde taldea selekzio bezala konsideratzen dugu, orduan beste hiruak bai selekzio bezala moldatuko direla, eta bueno, berezitasun hori daukaz, ez da berdina bere taldearekin eta bere lagunekin korritu, edo bereiek kontrakoak izan diren lagunekin talde bat osatzea. Orduan, selekzio horiek eratzea beraientzako zailtasun puntu bat izango dute, ea nola moldatzen diren. Eta gainontzean, ba, Gipuzkoarrak ba, betiko aurten ba, talde bakoitzak zazpi txirrindulari baino gehiago ezin izango ditu atera, arautegiak horrela diolako, saiatu gara beste era batetara egiten, baina ez dugu lortu. Eta hori, ba, erdi bat hori izango litzateke, selekzioak eta gu Gipuzkoarrak, eta gainerantzeko guztia ba, nazioarteko taldeak. Eta horten, ba, eskaera pila izan dugu, batzu bizitza esan behar izan diegu, beste batzuk bilatuak izan dira, nahi geniolako gure artean izatea, eta bueno, parte hartze oso polita daukagula esango nuke. Parte hartzea bilatzea erraza da talde ezagunak direnean, no? Profesionaletan deno bat egu zen talde ekarri nahi genituzken gure pilastraetara. Hemen diferentea da, kategoria ondo ezagutu behar da, Europa mailan, gero erabakitzeko zen talde bilatu ez. Bai, bueno, filialak badauzkagu, osea, juveniletan ja badaude filialak eta horiek ekartzen saiatu gara. AGBR taldea lortu dugu, badiez Bora saiatu ginen ekartzen eta beraien kalendarioarekin ez zuelako adarratzen eta ez dira gure hartan izango. Hurrengo urtean ikusiko dugu, baina momentuz behintzat, talde batzuk ezagunak ziren, talde batzuk ezagunak dira nazioartean, esperientzia pixka baldin badaukazu UCI-ko lasterketetan, badakizu zein talde ibiltzen diren ondo edo fuerte, urtero azken finean fitxajetekin lan egiten dutelako, baina badakizu zeintzuk ibiliko diren ongi, orduan horiek ekartzen saiatzen zea, beste batzuk daukazu zerrenda luze bat, gonbidapenak bidaltzeko, hala, hau da gure lasterketa, etortzen nahi baduzue, data honetarako mesedez idatzi guzue eta horrela gero hautaketa bat egiten da. Bai. Kontengatu zeate, geratu den partaide zerrendarekin batez ere atzerreko partaide zerrendarekin. Bai, Arritxu Iribarrek esaten den bezala inoizko parte hartzerik luxuzkoena edo handiena izango da. Orduan, bai, momentuz bai. Hobetu daiteke baita ere, saiatuko gea. Etorkizunean hori egiten. Lau ediziotan lortu duzue guzti mailako lasterketa bat gutxu gora bera egortzea, urtegiaren toki bat ez duzu lortu, ze egia da, informazioa beti apirila egun entzan da, baina pandemia gora eta bera, guztu egin da, ekaino egin izan iaz, hau da fetxa, baina gaino, oain proba egokortza dela lan inartu duzu. Bai, gure intentzioa Pascua asteko asteburu honetan mantentzea da, esan duzun bezala COVID-arekin, hiru aldiz aldatu behar izan genuen Urretxuko data, Beasaingoa jarri azken momentuan, aurrera atera genuen, eta nik uste dut ondo aterata, borroka eginda eta gauzak ondo eginda, eta egonkortze aldera, bai, erakusten du izan ditugun eskaerek, ez? Aurreko
junta, zuzendari juntak egindako lanaren ondorio daukagu eta oinordekotzen hartu dugun gauza bat da hau, eta lan honak ba, bere frutuak ematen ditu, eta pentsatzen dugu hurrengo urtean, ba, aurtengo parte hartzea ikusten dutenean beste taldeek eskaerak ere gehituko direla, espero dugu. Ze ematen dira Gipuzkoako txirrindularitzari eta Euskal Herriko txirrindularitzari oro har horrelako UCI mailako lasterketa bat izatea? Nik uste dut dela proba eta ikustea benetako pelotoi bat nolakoa den. Gipuzkoan ohituta gauden lasterketara, Euskal Herrian ohituta gauden lasterketara da azelerazioa, frenatu, bat alde egiten da, badakigu nor alde egin den, gelditzen gara, kontrolatzen dugu, kontrolpean duten egoera da. Eta neuk nire ikasketek erakutsi didate ziurgabetasunean lan egiten. Eta hori da honek ematen diona, lasterketa honek ematen diona. Ze ez dute kontrario ezagutzen, badakiten nivel altukoa dela, baina ez dute aurkaria ezagutzen, eta joaten denean zer, ba, erantzun behar dute, bai edo bai. Horren horrek ere abiadura emango dio. Eta Europa mailan ikusten dena da, lasterketan abiadura handia. Eta espero dugu horrek, ba, hori, gure txirrindularientzat esperientzia ona izatea eta probatzea zer den benetako pelote bat eta nola joaten den azkar eta kokapenak ze garrantzi daukan eta aldapa gora estutzen dugula, baina aldapa bera ere bai, eta bera iristen geranean areta gehiago. Ez dagoela etenik, lasterketa barruan. Ez dago etenik lasterketa barruan, agian gure txirrindulariak ez daude horretara dituta, sufrituko dute eta seguro zaila izango dela baten bat aurre horren ibiltzetik abestea, ez? Bai eta ez. Selekzioarekin kanpoan egon garanean daukagun sentsazioa da. Iristen gea, alde egiten digute, azken momentuan askotan, baina ez gaude azken momentu horretan ez. Baina kasu honetan etxean jokatzen dugu. Eta gipuzkoarrak etxean jokatzen dute eta ibilbideak ondo ezagutzen dituzte. Horrek plus bat ematen die. Etxean jokatzeak ere motivazioki nik uste plus bat ematen dio dela besteen aurrean. Orduan ba, ea, batzuk bada ere aurrean egoteko aukera daukaten eta espero dut baietz. Ze izen euskaldun, nabarmenduko zituzke? Nafarroatik Zabala, Galdos, Bizkaiatik, Gipuzkoarrak Jago eta Aimar aurrean espero ditut eta beste batzuk ere bai, egia esan da, baina bueno, iaia selekzioa esaten dizut eta Hoi, mila gauz hori galdetu barko jo. Gipuzkoan gazo kalde batera utzita, zan duzu ere esperientza zuela Gipuzkoako selekzioarekin uz beste guzti lasterketa batuta, batez ere Frantzia aldean, nolakoa da hori zenbat aldatzen da gure txirrindularekiko? Zan dudan, abiadura. Osa, abiadura ez dago etenik, lehen gurtean joan zirenek esaten ziren, ez? Hemen Gipuzkoan, Euskal Herrian, pelotoi azkartzen denean, berrogeita bostean jartzen da eta azkar goaz. Eta gero, paroia dago eta hogeita ama bostera jaisten gara. Han ez dago etenik, han etena berrogeita bostera jaistea eta berrogeita amaran doazte azkar doazenean. Doan hori atzematen dute txirrindulariek eta aldea hor dago, abiadura horretan. Gero, esan dutena, ahala edo almenak bukaeran alde egiten diguten momentu hori askotan zirkuitoetara iristen genen izaten da. Balromeinez adibidez, etapa hasi leku batean eta bukaera beste leku batean zen, baina Frantziako lasterketa askotan federalak direnak edo duzi direnak, horiek bai normala izaten dituzte 60-70 km lauan edo aldapegin, baina leku batetik bestera mugitzen, eta bukaeran zirkuitoa 5-6-7 km-koak eta horri bueltaka. Eta zirkuitoan sartzen direnen egoten da estutua aldia, eta hor egotea kostatzen zaigu. Ea lortzen dugun egunen batean, hor egotea eta gehiago. Zer falta zaio gure txirrindularitzari, ez bakarrik kirol bezala esan duzu, abiadura eta bar, baina zer falta zaio karrera bezala, edo paren gaude Frankin, adibidez ikusten denakin, edo horrein ikere falta zaigu antolakuntza, talde eta bar bezala euren mainera egotieko. Falta zaigu, baina lorgarria da, gero da zer nahi dugun baita ere. Igual maila hauetan ez gaude beraien pare egoteko almenekin edo baliabideekin. Ni gogoan dut aurreko urtean Balromeira iritsi, nireak 10.000 kilometrorekin zikoa zen, nire txirrindulariak, eta AGDR-eko taldekoak altueran, alpeetan, bi aste egon eta gero zikoa zen Balromeira. Profesionalizazio maila izugarri altxatu da, jugonietatik hasita,
eta hori alda bilatzen duguna. Ba, agian ez. Kilometrajea, bueno, esan dut 10 milaekin zigoa zela gureak, estraban begiratuta datuei, 14, 15, 16 mila kilometro, osea, 5 mila, 6 mila kilometroko diferentzia zeukaten nire txirrindulariak bestekiko. Orduan, hor dago aldea, ez? Entrenamenduko kantitatea, kalitatea, bueno, nik uste dut hemen prestatzaile eta burun jende ugari dagoela eta laguntzen dutela, ez? Bere jardun horretan, ba txirrindulariei, ba bere bidea egiten. Baina, bai, kantitatean dago gakoa eta lasterketako kilometroan ere bai, kilometrotan ere bai. Gure lasterketak Juan Ilenak 70, 80 kilometro, bueno, ustailan iristen gara 1 kilometrora, baina kanpora joaten gara eta 120 kilometroko lasterketak, 150-era gerturatzen direnak, nahiz eta igual neutralizatu aldutzeago izan. Kilometrajea asko handitzen da eta ordu bete gehiago, bi ordu gehiago egin behar ditugu txirrindulari bizikleta gainean, ba hor dago gakoa. Gero, ba, bueno, nire handikapa askotan lasterketara joandakoan erlojupekoa da. Bai taldekakoa zein banakakoa. 10 kilometroko minutu bateko handikapa esan daiteke daukagula eta hori landu egin behar da. Eta hori gure esku dago. Gero zen balantzen dugun, ze balioa ditugun, ze bizikleta dauden, hortako ba hori norberak gu saiatzen gara federazio bezala laguntzen, baina gure baloiek ere mugatuak dira. Esan duzu profesionalizatzen dela geroz eta gehiago junior maila ikusten da, ze geroz eta junior gehiago zuzenean pasatzen dira profesionalizatera, horrek esan nahi du, begiraleak badaudela junior mailak begiratzen, eta baita ere kadete mailan klasikoan ere pasako da, seguro Euskal Herrian dauden ba, begirale horiek hemendik egongo direla begiraka eta egon beharko lukete. Eta hoy seguro ba, zenbait juniorrentzat haien prezio begarria da badakitelako euren bila daudela. Bai. Bai, besterik gabe hor bat dorsala eramango duen Morgado era pasatuko dela esaten dute urrengo urtean ja welturrera zuzenean eta badaude beste batzuk baita ere grupamarekin hitzartua daudenak eta bueno eta Gediarre noski hoiek bere kontratua daukate nahiz eta gero 23 urte 7ko taldea daukaten baita ere eta agian horra igoko duten edo bueno hori ja talde bera norberak ikusiko du baino bai presiopean bai. Bai, geroz eta begi gehiago daude juniorretan, geroz eta gazteagotik hartzen dituzte, txirrindularitza aldatzen ari dela iruditzen zait, gustatu ala ez gustatu. Bukatzeko, gauza, hainbat gauza aipatu ditugu, Gipuzkoa Klasikoa sortu zenetik asko garatu da, eta horrein utzi mailan dago, horrein badirudi, vanguardian zaudetela, uzun behin ezatea din, eta Euskal Herriko lurralde bakoitzak ere bere klasikoa eta nahi du zuen gana referente izan da. Hau da bidea, hau behar dugu ere lurralde bakoitzan erreferente proba bat izatea? Komplikatu da, ze gero gure egutegian sartzeko horrelako lasterketa bat, ze zapaltzen ditugu beste probak, ze uzi maila ordutegi honekin eta zera, arratsaldean ezin dugu lasterketarik izan. Lurraldeko trafiko eta beste hainbat baldintzagatik. Bidea, norberak ikusiko du ze mailatako lasterketak eman nahi dizkigun gure txirrindulari. Guk lasterketa hau bai eraman dugu maila honetara, baina beste batzuk beste maila xumeago batean mantendu nahi ditugu itzulia bezala. Gure egutegia beti bezala irekita dago Euskal Herriko talde guztientzat eta kanpotarrak ere tartean behin etortzen dira. Lurralde bakoitzak ikusiko du zer etorkizun nahi duen eta ze lasterketa nahi duen etorkizunera begira. Errazena izena jartzea da, mantentzea zaila da, maila altatzea are eta zailagoa, eta horten proba bezala ikusten dugu bi egunekoa jarri dugu, ikusiko dugu nola doan.